Kaixo guztioi eta ongi etorriak izan zarete bosgarren webinar honetara. Gaurkoan funtsezko teknologiak energia komunitateetan ikusiko dugu eta dakizuen ez moduan webinar ziklo zabal baten barruan sartzen da, non 10 saio guztira dekogu, hemen ikusi aldo zuen moduan. Eta gaurkoan hurrengo ibilbidea egingo dugu. Hasteko energia komunitateetan egin daitekeen ekintzak gogoratuko ditugu, gero energia berriztagarrien sorkuntza teknologiak ikusiko ditugu, ondoren biltegiratze teknologietan murgilduko gara, jarraitzeko monitorizazio eta optimizazioa ikusiko dugu, eta azkenik joera eta etorkizuneko berrikuntzak ikusiko ditugu. Orduan, energia komunitateetan egin daitekeen ekintzei dagokionez, izatea, azkenean teknologia ez dela helburua, baizik eta tresna bat, eta energia komunitateen helburua izango zela burujabetza energetiko hori edo bebai parte hartzaile sentimendu hori eta gobernantza hori sustatza energia komunitateetan, eta horretarako hainbat ekintza egin dezakegu. Adibidez, formakuntza, ez da, materia energetikoan trebakuntza, hau izan daiteke gure faktura energetikoen analizia eta interpretazioa egiten ikastea adibidez. Gero, bigarren aktibitate bloke honetan izango genuke aurrezpena eta efizientzia energetikoa, gero energiaren sorkuntza eta biltegiratzea, webinar honetan sakonduko dugula parte honetan, jarraitzeko mugikortasun jasangarria, eta gero bestelako ekintza batzuk, hala nola hobekuntza, adibidez monitorizazioa eta optimizazioari dagokionez, hori lehen esan dudan bezala etorkizuneko joerei dagokionez bebai hobekuntzak, gero erosketa kolektiboak, bebai lehenengo webinarrean aipatu nuela, eta bar. Orduan, trebakuntza energetikoari dagokionez, azkenean kapazitazioa funtsezkoa da, adibidez, faktura ulertu, kontsumo aztertu, komunitatean erabaki informatuak hartu, eta gero, azkenan esaten dugu, ez da, formakuntza edo kapazitazio hau softwarea balitz bezala hartu aldugu, ez da, eta hardwareari zentzua ematen dion zatia izango zela kapazitazioa. Orduan, herritarren ahalduntzeak eramaten gaitu beti burujabetza energetiko horretara, ez da. Orduan, fakturak aztertu, elektrizitate merkatuak nola funtzionatzen duen ulertzeaz gain, teknologia berriztagarriak ere nola funtzionatzen duen ikasi aldugu, baina gero bebai ezatea egoera zailan dauden familiak edo pobrezia energetikoaren arriskuan dauden familiak bebai energia komunitate batean sartu aldugula eta ekintzak arlo honetan bideratu. Bederatzigarren saioan gehiago sakonduko da, gizarteratzea eta pertsona guztientzako energia izenburua duen webinarra baita. Orduan gero, efizientzia energetikoari dagokionez, azkenean ez da egun bateko kontua, ez da, baizik eta neurtu egin behar dugu, aztertu eta gero optimizatu. Orduan, ereduak antzeman egin behar dira, ohiturak eta doikuntzak aldatu, egin, berregin, eta behar denean erosketa kolektiboak ere egin alditugu, baliabideak hobetzeko adibidez, gure hozkailuaren erosketa kolektibo bat gure eraikin osoan, baina gero bebai egongo ziren bestelako ekintza batzuk ja handiagoak direnak, hemen argazkietan ikusten dugun moduan, eta bertan ikusi aldugu Gasteizko udalerrian nola eraikin batzuk ja rehabilitazio baten ekintza batzuetan sartu direla eraikin beraren eraginkortasun energetikoa handitzeko. Gero, mugikortasun jasangarriari dagokionez, hemen ikusten dezakegu mugikortasunaren piramidea, eta hemen esaten duguna, ez da, lehenengo aukera izango zen oinez joatea. Bigarrena, bizikleta. Gero, garraio publikoan, ez da, hemen ikusi aldugu gure hiria oso prestatuta dagoela, bai oinez, bai bizikletaz, bai garraio publikoan mugitzeko, ez da. Eta gero izango zen, kotxea partekatzea edo bakoitzak gure kotxea erabiltzea. Hemen dekogu Karkarkar kooperatiba eta zer da hau? Karkarkar Espainiako lehen mugikortasuneko energia komunitatea da eta ibilgailu elektrikoen erabilera partekatua
sustatzen duen kooperatiba da, irabazi asmorik gabeko kontsumitzaile eta erabiltzaileen artean. Eta helburua ibilgailuaren erabilera pribatuan oinarrituta dagoen mugikortasun hori eraldatzea da eta horretarako ibilbidea partekatzea. Hau da, auto partekatu bat martxan jartzea, proiektu honetako proiektu bat martxan jartzea eta herritarrak haien artean kotxe hori erabiltzea. Orduan, eredua hurrengoa izango zen partekatua, elektrikoa, energia berriztagarriekin kargatzen den autoa eta kooperatiboa, gobernantza kooperatiboa. Ze abantailak ditugu? Hemen ikusten dugunak, ezta? Mugikortasun elektrikoa gasolinako kontsumoa murriztu egiten duela eta ekologikoa eta eraginkorragoa dela, gero bai hori ekonomikoa eta irisgarria bai guztientzat, erabilera partekatua eta arduratsua sustatzen duela, gero kooperatibak eskaintzen dituen beste zerbitzuetara sartzeko aukera bai ematen digula, eta erregaietan eta aparkalekuetan aurreztea bai. Orduan, funtsezko elementuak zeintzuk izango ziren, adibidez, erabiltzaile izateko kooperatibista izan behar zarela eta kotxean ez eta partekatua izan bai zura izango dela, gero erreserbak egiteko aplikazio oso intuitibo bat dagoela, gero kooperatibaren ibilgailu elektrikoa hori denona dena izan dudan moduan, gero eguzki energiaz kargatzen dela, eta azkenik erabilera malgu eta bidezko baten bitartez egiten dela, adibidez. Tarifak erabileraren arabera egiten dira eta ez jabetzaren arabera. Orduan, informazio gehiago nahi izatekotan hemen Gasteizen bertan aurkitu dezakegu kotxea eta informazio kontaktuak hauek izango ziren. Orain jarraitzeko, energia berriztagarrien sorkuntza teknologiei dagokionez, bai esatea hasi aurretik tokiko baliabideetara egokitu beharko garela eta praktika on bat dela elkarrekin ondo funtzionatzen duten teknologiak konbinatzea. Orduan, hasteko eguzki energia fotovoltaikoa dekogu, fotovoltaikoa askotan autokontsumo partekatuaren oinarria da eta eguzki erradakzioa elektrizitate bihurtu egiten da kudeaketa adimenatuaren bitartez. Orduan, sarera konektatutako eta biltegiratu gabeko eguzki instalazio fotovoltaiko partekatu baten eskema hurrengoa izango litzateke eta hasteko modulo fotovoltaikoek eguzki erradiazioa energia elektriko bihurtzen dute fenomeno fotovoltaikoaren bitartez. Gero, bigarrenik, panel fotovoltaikoetatik pasatzen den energia karga erreguladore batera pasatzen da edo erregulatzailerik ez badago bateriarik adibidez inbertsorera pasatzen da jarraian han tentsio zuzen bihurtzeko. Gero, hurrengo pausa izango zen meterak ekoizpen fotovoltaikoa optimizatzea eta soberakinak sarera izurtza edo etxerantz bideratzea. Eta hortik, etxe orok duen babes kuadrora joango zen elektrizitatea eta edozein elementu elektrikoetan, argiterian eta erabili ahalko genuke eguzki energia hau. Gero, beste eguzki energiarekin lortu alden beste energia mota, energia termikoa da, horretarako eguzki panel termikoak ditugu, eta hauek ur bero sanitarioa eta berokuntzarako sistemekin lotuta daude. Hemen ikusi aldugu eskema aurrekoaren antzekoa dela, baina kasu honetan elektrizitatea izan beharrean, ura berotzen dela eguzki panel termikoekin, hemen hori ikusi aldugu serpentinioen bitartez ura berotzen dela, eta hori kolorea duen deposituan izango genuke guk adibidez dutzan erabiltzen dugun ura, eta ur horik berotu egiten da eguzkia jaso duen ura berotzarekin batera. Bestalde, teknologia eolikoa dekogu, hemen adibidez jarri dugu mini eolikoa eta prototipo batzuk jarri ditugu eta fotovoltaikoarekin alderatuz hemen abantaila izango zen bai eta eguzki orduetan eta ordu ilunetan energia lortu aldugula beti ere haizea badago. Orduan, bai esatea, hiri ingurunean kokapena eta eraginkortasuna erronka bat direla gaur egun, baina aukera ere izan daitekela teknologia hau.
desabantaila moduan jartzeko zaila dela, eraginkortasun txikia dagoela oraindik, eta erakargarria izan daiteke landa eremuetan eskala apur bat handiago batean. Gero jarraitzeko bioenergia izango genuke alde batetik biogasa eta alde batetik biomasa, eta azkenean biogasa hondakin organikoetan balorizatutako granjetan, araztegitan adibidez, elektrizitatea zein bero bihurtzeko sistema izango zen, eta biomasa peleta, kastillak hemen ikusi aldugun erregai mota desberdinak erabiltzea galdaretan edo zentraletan bereziki berokuntzarako. Hau izango zen diferentzia biogasa eta biomasaren artean. Orduan, biogaz zentral bat hemen dekogu bere eskema funtzionamendua, eta ikusi dezakegu azkenean hondakin organikoak erabiltzen direla, adibidez granjetan edo araztegietan sortutako hondakinak, eta energia sortu dezakegula bero moduan eta bebai elektrizitate moduan. Bestalde, biomasari dagokionez, zentral terminoko komertzional baten eskema dekogu eta gero biomasa galdara komertzial baten eskema, eta zentral termiko konbentzionalari erreparatuz, biomasa erretzen da galdaran eta elektrizitatea sortzeko turbina batetik pasatzen da eta horrela elektrizitatea lortzen dugu. Elektrizitasunak zein izango ziren, azkenean biomasa erregaia bera biltegiratzeko leku zabal bat behar dugula, silo bat edo biltegiratze almazen bat, eta gero bebai hondakinak sortzen dituela, ez da, adibidez, erreketa prozesuan hondakin batzuk eta errautzak sortzen direla, eta gero iragazki bat behar dugula eta hondakinen kudeaketa bat. Bestalde, biomasa galdara komertzialei erreparatuz, zentral termiko konbentzionaletako sistema bera dute, baina eskala txikiago batean, eta adibidez hemen ikusi aldugu peletak direla galdara honetako erregai ohikoenak, eta berakuntzarako eta urbero sanitariorako erabili aldugula galdara hauek. Bestalde, hiriko bero edo hotz zareak ere badaude, adibidez, igual ezagutuko duzue district heating izenarekin, eta zer dira district heating hauek? Azken finean, energia azpiegitura bat dira, non aukera ematen dieten herritarrei berokuntzan, hozte sisteman eta urbero sanitarioan erabilerak deskarbonizatzeko auzo edo hiriko eskala faktoreak erabiliz, ez eraikinaren eskalan. Abantaien artean, karbono dioxido emisio txikia izatea nabarmentzen da, gero Espainiak biomasa soberakin handia duela, bai eta pellet formatuan, egurra, oliba ezurretan edo fruitu lehorretan, eta gero hori oso interesgarria izan aldirela zare hauek, zare elektrikora edo gaz naturalera irista zaila den leku edo eremuetan. Gero bebai aurretik esan dakoa, ez da, erregaia, peleta, biomasa bera gordetzeko leku handi bat behar dela, eta galdera konbentzionalek baino errendamendu txikiagoa dutela hau izango zen desabantaila. Orduan, hemen ikusi aldugu adibide bat, auzo batean, herri baten auzo batean, district heating bat aurrera eraman dutena, eta hemen ikusi aldugu, fase desberdinetako obra zibila eta instalakuntzak, ez da. Hemen, sorkuntza teknologiekin bukatzeko energia hidraulikoa izango genuke, bereziki energia mini hidraulikoa, hemen ikusi aldugu turbina txiki batzuk, eta sorkuntza egonkorra eskaintzen duen teknologia bat da, baina baliabidea izan behar dugu, hau da. Ibai bat edo saltu bat mota honetako proiektu bat aurrera eramateko. Orduan, hasieran esan dudan moduan, interesgarria da teknologia desberdinak kombinatzea. Orduan, oin sistemen hibridazioa ikusiko dugu, kombinazio oso ohiko bat, fotovoltaika eta aerotermia kombinatzea da, eta bertan ikusi aldugu, eguzki plakak sortzen duen elektrizitatea erabili aldela bai, beropompa batera konektatuz, eta beropompa honek egiten duena da, alde batetik urbero sanitarioa berotu eta bebai berokuntza berotu edo klimatizaziorako erabili. Gero bebai, hemen ikusi aldugu, jarri aldugula bebai ibilgailu elektriko baten rekarga puntua, eta bar.
Beste sistemen hibridazio ohiko bat izaten da biomasa eta eguzki plaka termikoak. Zentzu honetan ikusi aldugu hemen funtzionamendu eskema, baina eguzki plakekin normalean ur bero sanitariako ura berotu egiten da, eta gero biomasarekin behar izan ez gero ur hori pizka bat gehiago berotzen da, eta gero bai berokuntzarako erabiltzen da biomasa galdara. Eta hemen ikusi aldugu bai, hori plaka termiko batzuk, biomasa galdara komertzialak, eta bar. Azkenik, kontzeptu nahiko berri bat ekarri nahi dugu, sistemen hibridazioei dagokionez, eta ibilgailutik sarera ditutakoa da, hau zertan datza, autoelektriko edo hibrido entzufagarriak, hauen bateriak erabiltzea, eta energia metatzea, sareko energia metatzea. Orduan, zertarako alde batetik soberakinak biltegiratzeko eta beste batetik ibilgailuak sarean kargatzeko. Orduan, adibidez, imaginatu energia komunitate bateko hainbat auzo energia puntuetan itzultzen direla eta eskaria lehuntzen dutela kanpo erosketa garestiagoa eta zikinagoa edo energia berriztagarrietan oinarrituta ez dagoena, hori lehuntzeko edo murrizteko. Eta honekin zer lortzen dugu mugikortasuna biltegiratzea eta kudeaketa adimendua sistema batean integratzea. Eta biltegiratzea aipatu dugula, orain biltegiratze teknologiekin murgilduko gara. Orduan, sorkuntza berriztagarrien ezaugarria kudeagarritasun txikia, malgutasun txikia eta aldakotasun handia izango ziren, orduan biltegiratze sistemak beharrezkoak dira. Orduan, biltegiratze sistema hauek soberakinak o energia soberakinak gordetzeko erabiltzeaz gain, bebai peak saving aukera egiteko aukera ematen dute edo ekonomia hobetzen dute. Pega hasierako inbertsio handia. Orduan, biltegiratze sistemak aurkezteko 3 bloketan banatu dugu. Hasteko eskala handiko biltegiratze izango genuke, hau da, bombeo hidraulikoa eta biltegiratze termikoa, eta bombeo hidraulikoari dagokionez edo ponpaketa hidroelektrikoari dagokionez, sistema o energia kantitate handiak metatzeko modu nagusia da, eta horretarako ponpaketa zentral hidroelektriko bat erabiltzen da, zentral hidroelektriko mota berezi batekin. Hau da, 2 urtegi ditugu, bat eremu altuago batean eta bestea eremu txikiago batean, eta hori, uraren nivelarekin jokatu egiten da energia metatzeko eta biltegiratzeko. Eta ordea, biltegiratze termikoei dagokionez, teknologia nahiko zaharra da, eta ardiak edo bestelako materialak erabiltzen ohi ziren aspaldi, denbora luzez beroa gordetzeko. Orduan, teknologia evoluzionatuz joan egin da, eta orain gai gara energia termiko kantitate handiak gordetzeko ordu askotan energia elektrikoa sortzeko bebai erabili aldu. Jarraitzeko, sorkuntza sare eta aktiboetan biltegiratzea erreperatuz, superkondentsadoreak eta inertzia bolanteak izango ditugu. Inertzia bolanteak biltegiratze mekanikoko sistemak dira, eta superkondentsadoreak azkenan oso denbora gutxitan kargatu eta deskargatu aldiren biltegiratze sistemak. Orduan, superkondentsadoreak karga elektrostatiko gisa erreakzio kimikorik gabe energia elektriko kantitate handiak kargatzeko edo metatzeko gailuak dira, eta kondentsadoren bidezko energia eremu elektriko batean metatzeko printzipioan oinarritzen dira. Hau da, material dielektriko batek bereiztutako bi lamina edo bi plaka eroalen bidez sortzen dira, eta denbora gutxian karga eta deskarga egitea ahalbidetzen dute. Bestalde, inertzia bolanteak sarera energia elektrikoa ekarri nahi direnean erabiltzen dira, lehen inertzia bolantea bultzatzen zen motorra sorgailua bihurtzen da, eta bolantean biraketa energia zinetikoa energia elektriko bihurtzen da. Bestalde, inertzia bolanteak sarera energia elektrikoa ekarri nahi denean, lehengo inertzia bolantea bultzatzen duen motore sorgailua bihurtzen da, eta bolantearen biraketa energia zinetiko energia elektriko bihurtzen du. Orduan, bai esatea normalean teknologia hori sarearen maiztasun egonkortzaile gisa erabiltzen dela, eta hornidura elektrikoa eteten denean bateriekin kombinatuta
hauek erabiltzen direla. Baina inertzia bolanteen sistemak azken erabiltzaileen mailako biltegiratze horretan ez dira hain erabilgarriak. Azken erabiltzaile edo herritarren mailan biltegiratze sistemak hurrengoak izango ziren alde batetik bateriak eta bestetik termoelektrikoak. Orduan, etxebizitzetan, eraikinetan, energia komunitateetan eta abar, ohikoak dira bateria elektrikoak erabiltzea edota termoelektrikoak. Orduan, webinar hau bukatzeko energiaren monitorizazioa eta optimizazioa ikusiko dugu. Neurtu gabe modu itsuitsuan goazela esaten dugu, orduan energia optimizatzeko sistemei dagokionez, azkenean zer esan nahi du hau, energia noiz eta non erabiltzen den, eta horrela urteko azterketa bat egitea orduz orduka. Orduan, aurretik aipatutako hau bateratzen duten plataformak erabiltzen hasi behar gara, eta adibidez zer ahalbidetzen digu plataforma hauek, hasieran denbora errealeko monitorizazioa egitea, adibidez, biztaratu gure datu energetikoak kontrol plan intuitibo batean, kontsumoen azterketa eta aurrezteko gomendioak izatea, gero eskaeraren araberako kontrola, hau da, gizakatzak minimizatzen ahalbidetuko gaitu, eta energia aurreztea eta optimizatzea. Eta azkenik, kostuen eta fakturazioaren detekzioa, hau da, gure energia kontsumoen kostu erreala zein den identifikatu ahalko dugu. Orduan, zertarako balio du hau, kontsumoa murrizten du, erabilera eraginkorra hobetzen du, gero bai aurrezpena sortzen du, bai eta energetikoa, bai eta ekonomikoa, gero berriztagarri gehiago integratzeko aukera ematen digu monitorizazio eta optimizazio sistemak, eta autokontsumorako estrategiak egokitzen bai laguntzen digu. Hala nola energia gehienak komunitatetan kontsumitzea eta ez sarera eramatea. Eta gainera, eraginkortasunik eza eta galerak detektatzen ahalbidetuko digu, eta hau etorkizunean egon daiteken akatsak edo arazoak saihesten edo aurre ikusten lagunduko digu. Orduan, zer egin behar da energia optimizatzeko sistemak implantatzen dugun unean, hasieran datu guztiak batu, gero hauek aztertu, datuen azterketa egin ostean, akzioak egin, hau da, ekin, eta gero berriro, datuak berriro metatu eta aztertu eta behar bada hobekuntza gehiago implementatu. Orduan, bukatzeko berrikuntzak eta etorkizuneko joerak zeintzuk diren energia komunitatetan aipatuko ditugu, eta hemen esatea aurrera begira, energia merkatuaren eredu berriak adibidez peer-to-peer, energia komunitateen barruan, digitalizazioa, edota tresna adimenduak, hau da, sare malguak eta biltegiratze berriztagarriko sistemak integratzea etorkizuna dela esaten dutela, eta energia vektore berriak adibidez hidrogeno berdea, erregaiak eta bar, elektrizitatea osatzeko, espero dela etorkizuneko joerak izatea. Baina, bai guk esaten duguna, baliteke jauzi handiena ez dela zein izango den hurrengo teknologia handia, baizik eta gaur egun daukagun teknologiarekin integrazio eta koordinazio hobeago bat egitea eta kudeaketa partekatutako algoritmoak garatzea, datu plataforma irekien garatzea eta antolaketa eredu berriak komunitate mailan aztertzen joatea. Orduan, laburbilduz, esatea puzzle osoa ikusi dugula, trebakuntza, hau da formazioa, gero efizientzia, sorkuntza, biltegiratzea eta monetarizazioa eta joera berriak, baina hori gure helburua beti aurrezkia, autonomia eta deskarbonizazio lokala izango dela. Orduan, mila esker ona iristeagatik eta edozein zalantza izan eskero hemen daukazue gure kontaktuak eta hurrengo webinarrean ikusten gara. Agur!